Alexander Payne izango da epaimai ofizialeko burua Donostiako zinemaldiaren aurtengo edizioan, Jose Luis Rebordinos jaialdiko zuzendariak aurreratu duenez. Aurtengo edizioa aurkezteko ekitaldia egin dute Maria Cristina Hotelean, eta sail guztietako epaimaikideak aurkeztu dituzte. Peinekin batera, sail ofizialeko epaimaia osatuko dutenak ere aurreratu dituzte. Bez Rungitz, argazki zuzendaria, Elena Trapé eta Alberto Moraisekin lan egin duena. Agnes Johansen, Baltasar Kolmakurren ekoizlea. Francesca Cima, productora de La Grande Belleza o El Divo. El actor Nahuel Pérez Vizcayar, protagonista de 120 pulsaciones por minuto y Nos vemos allá arriba. Rosy de Palma, actorea, Kika de la Flor de mi Secretoren, Antxeslea. Seikote horrek erabakiko du nori eman aurtengo urrezko maskorra. Gainerako sailetako epaimaiak ere zehaztu dituzte. Zuzendari berriak sailean, Katrin Pors izango da epaimai burua, eta Diego Lerman, Inma Merino, Nashen Mudli eta Lee Misius izango ditu maikide. Euskal Zinemaren Irizar saria, Carmelo Vivanco ekoizleak, Amaia Revuelta Donostia Kultura Zinema Unitateko kideak eta Olga Cruz ileapaintzaileak erabakiko dute. Eta Zabaltegi Tabakalera saria, Filipa Ramos idazle argentinarrak eta Santo Zurzunegi EHUko katedradunak emango dute. Horrekin batera, zinemaldian euren presentzia baiestatu duten zenbait aktoreren berri ere eman dute. Juliette Binoche, Laetitia Casta, Timothée Chalamet, Ricardo Darín, Lily Rose Depp, Ryan Gosling, Claire Foy, Mercedes Morán, Robert Pattinson y John C. Reilly, entre otros muchos. Era berean eta beste askoren artean, Jaco Diar, Alfonso Cuarón, Claire Denis, Bruno Dumont, Luis Garrel, Lucille Hacilailovich, Mamuro Soda, Kim Ji Won, Naomi Kawase, Nadine Labaki, Brillante Mendoza, Peter Strickland eta Philip Van Groeningen egongo dira gure artean beraien filmak aurkezteko. Aurtengo edizioa oso orekatua izango dela iragarri du Rebordinosek. Zinema industriara begira egingo diren jarruerak, naiz aktoren eta filmen maila kontuan hartuta.